Kaixo eguerdion, 1.400 euroko gutxieneko pentsioa exigitzeko Euskal Herriko pentsiodunek beste urrats bat emango dute. Itxialdia eta baraua abiatu dute gaur bertan, Aiara Durreta. Pentsiodunek gaur abiatu dute itzialdi baraualdia, 1.400 euroko gutxieneko pentsioa berehala ezartzea exigitzeko. Hego Euskarriko pentsiodunen mugimenduak beste urrats bat eman du, eta gaurtik martxoaren 18 arte itzialdia eta baraualdia egingo dute 150 bat pentsiodunek, eta horrez gain egunero protestak eta itzaldiak antolatu dituzte. Gainera mobilizazioarekin bukatzeko larun batean Bilbon, mobilizazio, manifestazio erraldoia egitea aurreikusten du mugimenduak Bilboko Eliptika plazatik abiatuta eguerdiko 12etan. Eta horietan guztietan, herritarrei parte hartzeko deia zabaldu die mugimenduak. Mobilizazioetan, Eusko Jaurlaritzari eta Nafarroako gobernuari eskatuko diete, gutxieneko pentsioa 1.400 euroraino osatzeko eta Madrilgo gobernuari 1.400 euroko gutxieneko pentsioa ezartzeko. 1.400 euroko gutxieneko pentsioa exigitzeko Hego Euskarriko pentsiodunek beste urrats bat emango dute. Astelenean hasita egingo dugun itzialdi horretan gure ardatza izango da 1.400 euro aldarrikatuko dugu, gutxienezko pentsioa 1.400 euro, baina ja behar dugu. Itzialdia eta baraua egingo dute Bilbon martxoaren 13tik 18ra 150 bat pentsiodunek. Astelenero Bilboko udaletxearen atarian egiten duten protestaen ondoren manifestazio egingo dute mugimenduak Bilbon duen egoitzaraino. Bertan egingo baitute itzialdia. Eusko Jaurlaritzari eta Nafarroako gobernuari eskatuko diete gutxieneko pentsioak 1.400 euroraino osatzeko eta Espainiako gobernuari 1.400 euroko gutxieneko pentsioa ezartzeko. Ba, oso simple, arrazoi desberdinak, ez da azalduko ditu. Bat, dirua badago. Bai Madrilen, da bai Eusko Jaurlaritzan, da bai Nafarroko gobernuan. Bi, Hego Euskal Herrian 200.000 pertsona jubilatuak emakume eta gizon ditugu 800 eurotiken bera kobratzeuenak. Hirugarrengo arrazoia, borondatea behar da. Borondate politiko behar da hori bideratzeko. Ez dugu ulertzen inundik inora, 5 urte pasa ondoren oraindikan. Eusko Jaurlaritza ordezkatzen duten alderdi politikoek ez hartzea iniziatiba, ez gehiago pentsatzea bere komunitatean zer realitate gordina dagoen, eta ez eraberean neurri konkretuak jartzea. Itzialdia eta barauaz gain, egunero mobilizazioak eta itzaldiak egingo dituzte. Martxoaren 18an gainera manifestazio egingo dute 12etan Bilboko Eliptika plazatik abiatuta. Hego Euskarriko pentsiodunak batuko dira eta eragile sozial eta sindikalen babesa ere eskatu dute. Bestalde, jakitera eman dute iparraldeko ordezkaritzare Bilbon izango dela. Hego Euskal Herriko pentsio erreformaren bigarren zati adosteko gaur berriro bildu dira Madrilgo gobernua, patronala eta sindikatuak. Ostiraleko bileran, Komisiones Obrerasek eta UGTek ontzat jo zuten Eskriba ministroaren pentsio erreforma. CEO aldiz erabat aurka saldu zen eta erretiratzen direnek kotizazio epea aukeratu ahal izango dute. Azken 25 urteak edo 27 urterik onenak. Aiara. Pentsio reformaren azken blokeari heltzeko gaur bildu dira berriro Madrilgo gobernua, patronala eta sindikatuak. Ostiralean ere bildu ziren eta Komisiones Obreras eta UGT sindikatuak gobernuak proposatutako neurriekin alde agertu ziren. Besteak beste, reformarekin erreteratzen direnek aukeratu ahal izatea kotizazio epea, hau da azken 25 urteak edo 27 urterik onenak. Patronala aldiz guztiz kontra kokatu da eta Euskal Herriko pentsiodunen mugimendua ere kritiko agertu da. Oso kritikoak garela planteatzen denarekin. Zeren egia da, aurrera paso txiki batzuk ematen dira, baina betiko arazoak mantentzen dira. Zentzu hortan, azken finean planteatzen diren neurrekin ez da ezer definitiboa konpontzen. Eta guretzako tristena da, egia da, genero arrakala begira eta emakumei begira, neurri txikitsu batzuk planteatu dira, baina neurri horiken edozein kasun, lortuko dena oso urrun geratuko da 1.400 eurotik. Orduan, guretzako
oso oso eskasa da, oso kritikoak gara, eta esaten dugun gaztelaniaz bezala, que no nos vendan la moto. Eta iparaldera begira berriz, 11 egunez eztabaidatu ostean, Frantziako Senatuak pentsio erreformaren testua onartu zuen atzo. Aiara Durreta, zein da azken berria? Parisko Senatuak argi berdea eman dio pentsio erreformari. 175 senatarik alde bozkatu zuten, 112 kontra eta 37 abstenitu ziren. Orain batzorte batean aztertuko dute gaia testua adosteko eta legebiltzareko bi ganberetan eztabaidatuko da berriro martxoaren 16tik aurrera. Beraz, Asamblea Nazionalean daude jarrita foko guztiak eta leia bizia espero da. Macronek erretiro adina bi urtez atzeratu nahi du erreformarekin. Hau da, 62 urtetik 64 urtera atzeratu nahi du. Eta horrek haserrea piztu du herritarren artean. Eta egunotan greba, mobilizazio eta protesta ugari egiten ari dira. Bada testua batzordean, aztertuko den egunean, hau da aste azkenean, berriro mobilizazio eguna izango dute iparaldean eta Frantziako lurralde osoan sindikatuek deituta. Abiadura handiko trenaren testu inguruan, Euskal Jarekiko lotura 2042 arte atzeratzeko Frantziako gobernuak adresitako asmoen ostean, Kantabriako, Asturiaseko eta Galiziako presidenteekin batzarra egindu gaur Iñigo Urkullu lehendakariak Ajuria Enean. Helburua Emmanuel Macronen gobernuari presio egitea da lotura hori azkar dezan. Frantziako Macronen gobernuak iraganian adierazi zuen abiadura handiko trenaren bordele eta gizarteko trenbidea ez dutela 2042 baino lehen amaituko. Horrek Euskaliarekin egingo duten lotura ere zeharo atzeratzen du. Izan ere hasiera batean, Ipar Euskal Herriaren eta Hegoaldaren loturak 2030erako egon behar zuen amaituta. Frantziak atzerapen horiek administrazio arloan izandako arazoekin eta krisiak aurrekontuetan izandako ondorioekin argudiatu ditu. Bada Euskaliarekiko lotura 2042 arte atzeratzeko Frantziako gobernuak adierazitako asmoan ostean, Kantabriako, Asturiasko eta Galiziako presidenteekin batzarra egingo du Iñigo Urkullu lehendakariak Ajurianean. Helburua da Emmanuel Macronen gobernuari presio egitea lotura hori azkar dezan. Jaurlaritzak dio onartezina dela Europar Batasunarentzat lehentasunezko proiektua izanik, Frantziak mugaz gaindiko proiektua 2042 urtera arte atzeratzeko duen asmoa. Jarraian Arantxa Tapia Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapeneko sailburua. Gure herriak, gure ekonomiak eta gure gizarteak hori ezin du onartu. 2042 oso urruti dago. Europak esaten duenean hori lehentasunezkoa dela, nik uste guztion artean lehentasun hori aurrera eraman behar degula eta bultzatu behar degula. Hildo horretan Bruselari esku har dezala eskatu dio Jaurlaritzak. Asmo horretan bat eginda alde dituzte Espainiako gobernua eta Europako batzordea. Europar batzordeko iturriek iragarri dute datorren asteetan Frantziako agintari azalpenak eskatuko dizkietela mai teknikoan. Izan ere uste du Frantziako gobernua ez dela egoki zuzentzen ari trenbide berrietarako iragarri duten 100.000 milioiko inbertsioa. Baina Eliseotik momentuz behintzat lanak ez dituzte amaituko 2042 arte, eta hori aurreikusitakoa baino 12 urte beranduago litzateke. Bestalde, petrolorren sindikatuek ez dute aurrera pausurik ikusten negoziazio kolektiborako 6. bileran, eta presio egiteko lanuzteak eta greba egunak antolatu dituzte. Asteburuetan egin dute greba martxoaren 17tik 19ra.
Bi greben artean, asteleretik ostiralera bi orduko lanuzteak egitera ere deitu dituzte langileak. Gaur Bilbon protesta egin dute eta bertan izan da Aiara lankidea, jota eguzu. Petronorreko sindikatuek grebak eta lanuzteak deitu dituzte lan hitzarmenen negoziazioan eragiteko. Langileen ordezkariek ez dituzte ikusi aurrera pausorik negoziazio kolektiboko seigarren bileran. Hala, asteburu honetan grebak egin dituzte eta hurrengoan ere deitu dute. Horrez gain, astean zehar, astelenetik ostiralera bi orduko lanuzteak deitu dituzte. Hala, Petronorreko langileak gaur lan ikuskaritzaren atarian bildu dira, aparteko orduak salatzeko, zehazki ikuskaritzak Petronorri esaritako aparteko orduen mugak betetzeko eskatu dute. Bueno, aldan moduan, ikusten duzu hemen gaude batzuk, baina beste batzuk ezin dira etorri lanean dagoen bar direlako, legez. Ba, enpresak esaten dago greba jarratzen dituzten bitartan ez dela elkartuko, ezin dela horrela itxegin, da bueno, ba, ikusiko dugu zer erabakitzen dugun hemendik aurrera, urrengo greba eta gero, ea berriro beste baldintza batzuk bilatzen ditugun, enpresak nahi izango duen itxegin orduan ez dagoela greba mai gainean, eta ikusiko da zertan eta norantza joaten garen. Langile gehiago sartu beharko lirateke, berauek ere formatu egin beharko lirateke, da gaur egun ez dagoen ezin hor formatzen, bardun gatxe izango da jolako marrak ez gainditzea edo no, ikustean ona entzen garen. Eta Bilborekin jarraituz, Euskal Herri anti-imperialistaren alde mobilizatu dira asteburuan. NATO ez aldarria ozenduta. Manifestariek gerra eta miseria gaitzetsi nahi izan dute. Euskal Herrian emantzipaziorako borrokak txapon beraren bilaunpegi. Klase borroka askapen nazionala iparra. Irauntza integrala erakikortasuna dogma bakarra. Dogma bakarra. Azken orduko albistea jaso dugu, izalere Maleken gorpua Argelera iritsi da 12 egun ondoren. Azken asteotan Maleken familiak gogor salatu du erakundeen jarrera. Adierazi duenez, indarkeria instituzionala jasaten ari baitzuen. Hasieratik arazoak izan dituzte Maleken gorpua Argelera bidaltzeko, eta igandean hegazkina jaioterrira iritsi zen baina gorpua ez. Azkenean familiak astelen honetan jaso du hildakoaren gorpua. Otsaiaren 28an Zaballako espetzean 22 urteko isolamendu egoeran zegoen pertsona baten gorpua aurkitu zuten. Maleken familiak azaldu duenez, suizidio protokoloan ez zegoen sartuta eta heriotzaren kasuan pertsonatzea erabaki du. Presoa zein egoeratan zegoen ikertzeko, aurreko asteetan zein heriotzaren egunean bertan, espetze administrazioak nola jokatu zuen jakiteko. Salaketa Arabak eta familiak gogor salatu dute erakundeek izan duten jarrera. Hainbat arazo burokratiko izan dituzte Maleken gorpua Argeliara bere familia biologikoarekin bidaltzeko. Besteak beste, hildakoaren pasaportea galduta zegoen. Martxoaren 10ean zenide batek iragarri zuenez gorpua Argeliara bidali zuten, baina igandean aurreikusita zegoen hegazkinean etzen ailegatu. Azkenean, astelen honetan familiak jaso du Maleken gorpua Argelian. Justizia sailarekin egon ginean negoziatzen ia bi egun, gure gorpuari eta gure familiarreari negar egin baino, ba negoziaketan egitera egon gara behartuta. Jarrera guztia, violentza instituzional bezala bizitu izan dugu momentu guztian, eta gure dolua noiz aztiko zen zaildu du, ez? Beraz, bueno, nik uste instituzioak ere humanitatez eta duintasunez tratatu behar dute bai presoak eta baita bere senideak oso momentu latzak eta gogorrak direlako guretzat. Bestalde, Arartekoak informazioa eskatu dio Jaurlaritzari Euskal Herriko espetzeetan gertatutako heriotzei buruz. Eusko Jaurlaritzak Martutenen eta Zaballan izandako heriotzen inguruan ikerketa zabaldu du, gertatutakoa argitzeko.
Urte bete pasada Pablo González, euskal kazetaria Polonian atxilotu zutenetik, eta mehatzaren 24 arte egongo da espetxeratuta gutxienez. Poloniako autoritateek Gonzalo Boye errekonozitu dute haren abokatu bezala, eta Boyek kazetaria bisitatu ahal izan du espetxean lehenbizikoz. Que aún hace una semana. Se están dándose cuenta de que alguien les engañó. Él, yo creo que ha entendido de que esto no va a ser rápido, de que esto no va a ser fácil, que ha vulnerado el secreto profesional de un periodista. Eta Donostian omenaldia egin zieten atzo Polloeko hilerrian mausoleo frankistan lurperatutako miliziano errepublikarrei. Hildakoen 30 bat senide ikusi ahal izan ziren ekitaldian eta baita Jaurlaritzako zein Donostiako udaleko ordezkariak ere. Udari galdu, bizitzari galdu, baina batailarik garrantzitsuena irabazi zenuten. Duintasunarena, printzipio eta balio demokratikoena, askatasunaren, demokraziaren eta justizia sozialarena. Etzazue, zalantzarik izan, historiaren alde onean izan zinaten. Bestalde Donostiako Marrutxipiko lotune berriaren eraikuntza aurrera doa. Donostia ekialdeko sarrera irteeren trafikoa deskargatzeko balioko du. Dagoeneko amaitu da Marrutxipi saihesbidearekin lotzeko obren lehen fasea. Kolektore berriak jarri dituzte eta saneamendu orokorreko lanak egin dituzte. Bigarren zatiari ekingo dio orain jarduerak eta 2024eko bigarren sei hilekorako sarbidea erabilgarri egotea espero da. Lan hau, obra hau eta lotune hau importantea dela ez bakarrik hiriburuarentzako, Donostiarentzako, noski, baizik baita ere lurralde osoarentzako. Puntu kritiko batean, lotuneak konponbide bat edo behintzat trafikoan arintze nabarmen bat ekarriko diolako hiriburuari. Eta esan gaurkoan ja hemen ikusten den pixkat fase berri baten abian jartzeko momentua ikusten ari garela. Alegia, orain arte nagusiki udalari zegokion obran jardun dute. Inbertsioa izan da 3,5 milioi eurotakoa eta oso aurreratuta dago. Nik uste dut kolektore berriarekin eta salementu lanekin horrekin udalaren parte hori Mons aldean egin den obra hori burututa egongo dela. Eta orain hasten gerena da Donostiako GI20 saihesbidearen inguruan dagoen obraren garapena. Eta kasu horretan Foru Aldundiaren inbertsioa 9 milioitik gorakoa izango da. Pentsatzen dugu obra hau, martxa honean dijoan obra hau 2024ko datorren urteko bigarren sei hilabetekoan amaituta egongo dela. Nafarrora joko dugu orain, izan ere 10 urteko borroka judizialaren ondoren Espainiar Auzitegi Nazionaleko administrazioarekiko auzien saiak erantzule ekonomiko gisa kondenatu du Espainiako estatua Aingeru Zudaire bizilagunari gomazko pilota baten tiroaren erruz begia galtzeagatik. Epaiara iristeko Aingeruk prozesu gogor eta luze bati ekin behar izan dio. Eta naiz eta epaian tiroaren egilea ez den kondenatua izan, Zudaire oso onkituta azaldu da. Thank you.
muchos a los que dar gracias. No podía hablarme todo el rato, o sea, no podía hablar nada, el rato de infierno a todos, pero que sepáis que a cada uno de los que habéis aportado un granito. Entonces, en esta sentencia hay muchas cosas que se quedan en el camino y que podrían haber salido mejor. Está claro que podrían haber salido muchísimo peor, incluso podrían no haber salido, o peor todavía. No esperábamos llegar aquí, ni mucho menos, cuando empezamos todo esto sabíamos. Gai zaldatuta martxan dira dagoeneko 2023ko udalekuak programak, eta ia 4.000 plaza eskainiko ditu. Izena emateko epea Gipuzkoan martxoaren 20-28ra izango da, Bizkaian 20-29ra eta Araban berriz 22-31ra. Udalekuak hiru lurraldeetan eta Nafarroan kokatutako 15 instalazioetan garatuko dira. Udako kanpamentuen sede nagusia aurrei bizikeditzako gune ludiko bat eskaintzia da. Beraien autonomia personala sendotzeko baliabide bat familien eskura jarriz. Horretarako honako sedeak sustatzen dira. Aurrak natura ingurunera hurbil daitezen albidetzia eta ingurumenaren zaintzaren ardura hartzia. Euskararen erabilera areagotzia. Ohiturak eta kultura baliabideak ezagutaraztia. Adiskidetasuna eta elkartasuna indartzia, eta berdintasunean eta begirunean oinarritutako jarduerak integratzen laguntzia. Arabara itzuliko gara orain, izan ere antzerkiez, kontzertuez eta erakusketez gain, beste hainbat aukera daude aisialdiaz disfrutatzeko. Gainera, geroz eta eskaintza gehiago zabalagoa dago euskaraz, eta horrek gazten interesa pizten du. Hori horrela, Gasteizko lankideek bideojokoetan aritzeko eta escape room bat egiteko bi aukera eskaini dizkigute. Gazte Gaming bideojokoen eta gaming kulturaren inguruko espazioa da. Gasteiz Hobetuz Txiki programaren barruan herritarrek hautatako proiektua hain zuzen ere. Online jolasteko, gaimingaren gaineko gauza praktikoak ikasteko eta kultura horren inguruan beste gazteetan erabeak ezagutzeko aukera dute bertan. Izan ere, elkartzeko eta bideojokoen eta elektronikaren arloko jarduerak partekatzeko gunea da. Ba, bi helburu nagusi ditu. Alde batetik, gazteei aisialdiko alternatiba bat eskaintzea asteburutan ona etortzeko, eta beste alde batetik baita prebentzio kanpaina bezala planteatu zen, ba, nagusiki igual bideojokoekin etxean ibiltzen diren gazteei, ba, aukera emateko baita ona etortzeko eta beste gazte batzuekin harremanak izateko eta harreman horiek eraikitzen joteko, ez? Ba, sartzen dira eta nagusiki dutena da, lehenengo asamblea moduko bat egiten dugu, ba, gai orokorretaz hitz egiteko, ba, nola doan espazioa, ze proposamen dazkaten hobetzeko, albisteak, informazio berria, ingo ditugun tailerrak, dinamika, jarduerak, eta hori egin ondoren, ba, zuzenean jartze dira, bueno, banatze ditugu, hiru espaziotan, eta jolasten hasten dira, depende eguna, segun eta eguna. Egun batzutan dakagu dinamikaren bat edo tailerren bat, eta ordu bat egoten gara hor gutxi gora bera ba, dinamika hori garatzen, eta beste egun batzutan zuzenean etortze dira jolastera, eta ondo pasatzera. Bueno, ba, ona etortzeko inbarko luketena izango litzateke alde batetik, udaleko web horritik inskripzio dokumentua bete, eta ona ekarri edo bestela ona etorri, eta zuzenean fisikoki bete, guri entregatu, eta hortik horrera ja etorri alko lirateke. Escape roomen eskaintza zabala da Gasteizen eta Araban. Umeentzako aretoak prestatu dituzte, beldurrezko gaiekin lotura dutenak sortu dituzte, baita euskaraz egin daitekeenak badaude ere. Enigma IES gelan historia guztiak euskaraz disfrutatzeko aukera izango dugu. Ba, lau historia desberdin daukagu, lehenengoak hain deitzen da, hau azkena egin dugula da. Eta
espazioko ontzi bat da, futurista bat, eta asko gomendatzen dugu. Gero daukagu bizitza nuklearra, hau bunker sovietiko bati buruzkoa da. Gero honetako bigarren partea daukagu, azken ameslaria. Eta azkenengoz, exorzistaren alaba daukagu. Eta hau beldurra, bueno, beldurra ez sustoak baizik da, ematen dira. Eskaintzen ditugun aukera guztiak, gazteleraz, naiz euskaraz, naiz inglesez eskaintzen ditugu, baina ekintza gehiago eskaintzen baditugu, bai euskaraz egingo ditugu. Orain adiegon Unai Urruzun hori EH Bilduko bozeramaileari egin diogun elkarrizketari. Erdiak pasata dela, iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko gunea, eta horretarako gaur dugu gurekin Unai Urruzuno Euskal Herria Bilduko bozeramailea, ondo etorri Unai. Euskal asko. Tira, eta hasteko, bueno, azken egunotako berriei erreparatuta, ez bada bat turistifikazioarekin, eta bueno, ez hiri ereduekin lotutakoa. Izan ere Donostiatik iritsi zaigu nola etxe turistiko eta hotelak zabaltzeko baimenak eten egingo dituzten, honek badakar politika, orain arteko politiketan aldaketa bat, ez nola iristen diozue horri? Bueno, guk uste dugu ba, neurri hau, baina ez neurri hau bakarrik beharrezkoa zela, baina beharrezkoa zela orain dela ja denbora desente, ez? Guk badaramagu azken 8 urteak, azken bi legealdiak horretaz ohartarazi nahian, ez? Alegia, gehiegizko turistifikazioak, turismo deskontrolatuak gune jakin batzuetan arazo sozial larriak sortzen dituela. Eta ba, bueno, Donostian ba, bueno, badaude guneak ba, bueno, hori baiestatzera datosenak, ez? Eta hau esan nahi dut, batez ere guk alakoak esan izan dugunean guri ba, ia edozer esan zaigulako, ez? Esan zaigulako gu turismofoboa garela, esan zaigulako turismoaren kontrakoak garela, esan zaigulako oporretara zergatik joaten garen turismoaren kontrabaldin bagaude, alegia, ez? Eztabaida erabat simplifikatu nahi izan da, eta bueno, alakoak izaten dira, eztabaidari heldu nahi ez diotenen argudioak, ez? Orduan, ba bueno, orain hartzen da erabaki hau hartu du alkateak gehiegizko turismoaren edo gehiegikeria horien arduradun nagusi izan den alkatearen aldetik datorre erabaki hau eta guk orain hori esaten dugu, ez? Zergatik hartzen da erabaki hau? Geneko goia ere turismofoboa da, ez da turismofoboa, baina ikusi dugu nolako arazoak sortu diren Donostin, adibidez Grosen 120ko gentrifikazioa emanda, alegia 120ko auzotarrek alde egin behar izan dute Grosetik beste auzo edo beste herri batzuetara eta bueno, horrez gain ba bueno, beste 11 arazo ere sortu ditu gure ustez inkontrolatua izan den turistifikazio eredu horrek, ez? Orduan, ba, bueno, guk ondo ikusten dugu, ez da inondik inora ere nahikoa, baina uste dugu etorri dela bi hilabete barru hauteskundeak direlako ere. Gogoratu behar da, neurri hau, iragarpen hau, etortzen dela, batez ere, inkesta bat atera eta urrengo egunetan, ez? Eta inkesta da Donostiako udalarena, berarena. Non? Eduki izan duten, hainbat astetan, kajoian gorteta, atera nahi ez izan da, baina ateratzen duten momentuan iragartzen da hau, eta enkuesta horrek ba, dioelako, ez? Alegia, Donostiarren bi herenek, ba, gehiegizkotzat jo dutela eta inkontrolatua jo dutela ba, udaletik eraman izan den turismo politika.
Gainera horrekin lotuta ere, Eusko Jaurlaritzak Eudeli eskatu dio orain gutxi lantalde batera dezala, ba etxebizitza turistiko hauen oinarriak finkatzeko edo ez, behintzat lan horri bideratzeko eta hor zuek ezezkoa bozkatu duzu ez, zer dela ta? Ba, guk bizka bat lehen galderarekin lotuta ere, ez? Ikusten delako bai EJ eta bai Alderdi Sozialistaren aldetik ez dagoela inolako, borondaterik behingoz behar den bezala eskua sartzeko kontu guzti horretan, ez? Guk 2021ean eskatu genion Jaurlaritzari egin zezala azterketa bat, bizka bat etxebizitza turistikoen, ez, diagnostiko bat, nolatan zegoen. 2022ko abenduan helarazi zigun Jaurlaritzak analisi hori, alegia iaia urtebi beranduago eta dokumentu hori nahiko kezkagarria edo oso kezkagarria zen, ez? Alegia bertan aitortzen denez etxebizitza turistikoen 147%, ia erdia, Jaurlaritzaren kontrolpetik kanpo dago, ez? Orduan orain beste behin etorri denean eztabaida hau, guk eragindako eztabaida izan dena, guk uste dugu beraiek hor planteatzen dutenetik harago joan beharra bazegoela, ez? Beraiek esaten dute inspekzioak indartuko dituztela. Inspekzioak indartzeko ez da araudi berririk behar, gaur egun dagoenarekin lasai asko egin daiteke, baina guk bai eskatzen genuena zen batez ere esku hartu behar zela plataforma digitaletan egiten den ofertaren gainean. Plataforma digitaletan anuntziatzen diren hainbat eta hainbat etxe bizitza horiengan jarri behar zela arreta eta horien rastreo, ez? Oso behak eta oso bat egin behar zela ikusteko bakoitzaren nondik norakoak eta bakoitzaren egoera zein zen. Eta Jaurlaritzak hori ez du nahi, eta esan bezala. Lotzen dut ere bizka bat lehen galderarekin. Ez? Hemen egonda nolabaiteko barra libre bat, eta barra libre hori kontrolatzeko momentua iritsi denean, ez dirudi EAJ horretan dagoenik. Orduan guk uste dugu, edo ezezko eman genion, Jaurlaritzak egiten zuen, edo PNVek eta PSek egiten zuten proposamen horri ezezko eman genion, beraiek planteatzen dutena egiteko ez dagoelako. Gaur egun egin daitekela, baina bagaudela egoera batean askoz eta haratago joan behar da. Nik datu bat gogoratu nahi dut, eta Donostia aipatu dugunez. 162 hotel eta pentsio daude Donostian, baina daude 1,342 etxe bizitza turistiko. Eta beraiek egindako azterketa horretan, aitortzen dute, ia egun erdia, hor badaudela, ez jitoan, ez? Bai, ez da, gainera, turistifikazio batetik, etxebizitzak aipatu ditugula, ez, Lakuako gobernuko sozioek, ez, azken urtetan, hiriburuetan izan dituzten, politikak ikusi ditugu, ez, hor beste, Donostia aipatu duzu, ez dakit iritsiko da ere, ez, udaran Bilbora turra, hor baitugu argazki batzuk, alakoen aurrean, nahizta ez, turistifikazioan bakarrik ez mugatu, Euskal Herria Bilduk ez nolako hiri eredua, hobesten du. Guk badakigu momentu honetan hiriak eta hiriguneak, osea, batez ere, ez soilik, baina batez ere badaudela nolabait faktore, osea, globalak diren horien pean, ez? Eta turistifikazioak eragiten du horiengan, baina beste faktore askorek ere eragiten dute horiengan. Orduan, badago guretzat, esan dezakegu, bizigarriagoa, jasangarriagoa, eta halako hitzak guztiok jarri ditzazkegu, gure hiri ereduak defendatzerakoan, baina guk uste dugu, nik ona etorri aurretik gaur Juan Karrizagirre, gure Donostiako hautagaia entzuteko aukera izan dute ETB-n, eta berak esaten zuena zen, berarentzat larriena izan dela Donostia salmentan jarri den produktu bat, ez?
izatera bultzatu dutela. Eta horrek nolabait eragiten duela izaera galtzea, nortasuna galtzea, herritarren ohiturak galtze bidera eramatera eta azken finean nolabaiteko nortasun falta bat, ez. Orduan horri nola egiten saio aurre. Esaten dugunean bizigarriagoa, jasangarriagoa izan behar den herri edo hiriak behar ditugula, guk uste dugu benetan lotu behar dela ere transversalak diren beste gako edo beste faktore batzuekin, ez? Turistifikazioa ematen da ere egin batean industriaren galera dagoen momentu batean, ez? Industriaren errotzea galtzen den momentuan, inbertsio funtzen penetrazioa ikargarrizkoa denean sektore guztietan, bai turismoan, bai eta industrian bertan ere. Orduan nola egiten dugu, osea, guzti horri aurre egiten dion proposamen politiko oso bat, ez? Eta guk badakigu hau ez dela errez, ez? Eta guk ez dugu nahi honekin demagogiarik egin, ez dugu nahi inolako, ez, irakurketa okerrik egin, baina bai uste dugu urte luzez hegoaldean eta hegoaldeko lau hiriburuak ere bakoitzak bere, ez, bere ezaugarriak ditu, bakoitzak bere izaera du, bakoitzak bere realitateak biziko ditu, turismoa ere ez da berdina izango lauretan, baina bai egonda tendentzia hori, ez, alegia bizka bat industria jaitsi den momentuan turismoarekin eta zerbitzuekin betetze nahi hori, ez? Eta horrek ekartzen du, ondorio asko, baina ondorio horien artean da jendearen edo herritarren bertakoen egoera sozial ekonomikoaren gainbehera edo ahultze bat, eta guk uste dugu guzti horri erantzun behar zaiola modu orokorrean integralean. Industriaren deterioro horri grosago helduko diogu, hala ere, ez, bada beste kontu bat zan ere, lehenago apurrat azkenaldian lakuak iragartzen dabien politiken kutsu elektoralista aipatu duzu, eta hor bada segurtasunen aferan, ez, geroz eta edo behintzat azkenaldian hainbat neurri iragarri dituzte, eta horren aurrean gero ikuste ditugu bestelako berriak, ez, esateako nola Gasteizen orain gutxi gazte bat jipuitu zuten bi udaltzainek, ez, eredu horren aurrean zer duzu esateko? Ba, segurtasuna badela beste eztabaidagai bat garai berri hauetan gero eta gehiago etorriko dena, baina horrez gain nik bai esan nahi dut kontu bat, ez? Eta da Euskal Herria osotasunean gutxi asko uste dugu herri seguru bat dela. Eta horrek ez du esan nahi alakoak gertatzen ez direnik. Baina hori esan nahi dut, alakoak gertatzen direnean, edo bestelakoak gertatzen direnean, horren aurrean ekiteko kirurgia behar delako eta ez brotxa lodia, ez? Eta askotan ematen du, badaudela tendentzia batzu, alarma sozialak daudenak baino gehiago sortzeko ere, eta horren mamupean edo horren abaroan, neurri konkretu batuk hartu nahi izatekoa. Eta indar polizialei ere, Gasteizko kasu hori aipatu duzunez, indar polizialak ere ezin dira babestu artifizialki sortu hoi izan diren alarma sozialen pean. Alegia nolabaiteko impunitatez ezin dute beren burua ikusi badagoelako nolabaiteko alarma sozial bat. Ez, honek behar du neurri asko, eta guk hala esaten dugu, honekin ere ez dugu demagogiarik egingo, neurri polizialak behar direnean, guk neurri polizialak edo judizialak hartzeko hori onartzen dugu, baina segurtasuna hitz egiten dugunean, eta eskerrak uste dugu segurtasunaren kontzeptua berat, ez tabai da, maiganean jarri behar dituela, horri aurre egiteko neurriak eta horri aurre egiteko eredua beste bada, ez, eta guk uste dugu hasi behar dela prebentziotik ere. Eta hemen prebentzio gutxi dago, eta gero, zerbait gertatzen denean, badago joera bat hori nolabait biderkatzeko, baina berriro dio, guk ez dugu erabat baztertzen, ez,
neurri polizialak edo judizialak horiek badaude eta behar direnean aplikatu behar dira, lekuz leku eta kasuz kasu aztertu behar den kontu bat izango da aurrerantzean ere, baina berriro diot, osagok uste dugu badagoela prebentzioan oraindik ere asko egiterik. Eta mai gainean jartzeko diren eztabaidez, bueno, Arabako kasu hau aipatu dugula, ez espetxetan jarriko dugu arreta une batez, ez izan ere, bueno, Eusko Jaurlaritzak eskumena bera hartu zuenetik hildakoen zerrendara, ez, ba pertsonak gehitzen doaz, ez azken bista izan genuen nola 24 orduren bueltan, bai martuten zain Zaballan, ez preso bana hilzen, ez bakoitzan egoera berdina izan, eta orain ere, ez jakin izan dugu nola bueno, ez familia biologikoa bera Zaballako presoaren gorpua hartzera joan den aeroportura Algerian eta horren bila dabiltza oraindik, ez? Bada garaia edo alako gertakariek, ez, eman beharko lukete momentu honetan bertan heltzeko eztabaida honi. Bai, eta bada, bueno, eztabaida bat ere guk bizka bat prebizioz edo mai gainean jartzen saiatu izan ginen, ez, eta aurreko legealdian, ez, zuk esan bezala eskumena, ba, bueno, orain dela urtebete inguru, ez, eskuratu zuen autonomi erkidegoak, guk aurreko legealdian jada eztabaida hau bizka bat parlamentura eraman genuen eta monografiko bat burutu zen, ez, Euskal Herria Bilduren ekimenez. Bertan esaten genuena zen eskumen honen zain egon gabe bazegoela ja eredu berri batetarazko bidea egiten asterik, ez? Guk 100 neurri planteatu genituen hor eta baziren batez ere neurriak nazioarteko tratatuak edo eta beste herrialde batzuetako espetxe ereduak aztertuta, bueno, atera genituenak, ez? Adibidez, batez ere Norvegia eta Quebeceko espetxe ereduak jarri genituen mai gainean. Beraz, bada garaia eztabaida hau emateko, bada garaia neurriak mai gainean jartzeko eta bada garaia eredu berri batetarantz joateko. Hala ere, hemen ere esan beharra dago legedia penitentziarioa oraindik orain estatuaren esku dagoela, guk gestio eskumena lortu arren eta bada esaterik ere, ba bueno, esan bezala orain dela urte bete jaso genuela, ez, eskumen hau eta ba bueno, denbora igual luzeagoak beharko luketela izan nolabaiteko baiestapen bestelakoak egiteko, alegia. Oraindik denbora gutxi pasada, uste dugu denbora eman behar zaiola kontu honi, baina bueno, horren gainetik behar da borondate oso bat, ba bueno, giza eskubideetan oinarritutako espetxe politika batetara joateko, ez? Eta hori esaten dut batez ere Gasteizko Legebiltzarrak ere horren inguruan zerbait adostu baldin izan badu delako espetxe politika egon behar dela ere giza eskubideekin zuzenki lotuta, ez? Orduan, ba bueno, hori gauzatu egin behar da eta hori implementatzen hasi beharra dago. Baina bueno, eta gero aipatu dituzun bi kasu horiei begira, ba esan bezala, tragedia bat dira, gehiegizkoa da, ba 2023 garren urtean ba bueno, halakoak gertatzen jarraitzea eta gero aztertzekoa da ere, ba bueno, Jaurlaritzak kasu bi kasu hauen kudeaketan izan zitzazkeen jokaerei buruz, ez, halakoa gertatzen direnean gardentasuna bermatu behar da, informazioa bermatu egin behar da eta dirudienez, ba bueno, ez, horretan ere zer hobetzerik egongo. Familiak indarkeria burokratikoa eta instituzionala salatu egin du kasu honetan, eta zu giza eskubidez aritu zara, baina hain zuzen ere Euskal Herria Bilduk, ez, pentsat kartzela eredu horretarako dituen proposamenen artean ez zeintzuk dira oinarriak. Bueno, esan bezala, bueno, guk neurri proposatu genituen bere garaian eta horiek gaur eguneko hemengo espetxe ereduarekin alderatuz, ba bueno, egongo dira
ba, hainbat neurri guretzat garrantzizkoak direnak, ez? Baina bizka bat orokorrean esateko guzti dugu badaudela bizpairu elementu hor erdigunean kokatu behar direnak, eta da espetxeak, osea espetxea berez da punitiboa, baina beste izaera bat izan behar du, zigorra horre gote utzarekin ja bete egiten da. Orduan horrek beste norabide batetan lan egiteko, ba bueno, programak behar ditu, justizia restauratiboaz aritu behar gara, eta esan bezala, ba, giza eskubideen errespetua edo bermatzea bertan daudenei, ba bueno, hori ba bueno, inkuestionablea izan behar den kontu bat izan behar da, ez. Eta eskumenez, Nafarroara ingo dugu salto, ez izan ere Euskal Herria Bilduk berak izmetutako itunetik, ez iritsiko da, uztailaren batean, okerrez banabil, nola da, trafiko eskualdatzeko, ez, eskualdaketa bera. Zer balorazioa egiten duzu hontaz? Bueno, justu horretaz, ba, balorazio positiboa egiten dugu, badelako eskari historiko bat, ez? Eta positiboa egiten dugu ere, ikusita, ba, bueno, ez? Ultra eskuina eta eskuina nola jarri diren, ez? Kontu horrekin. Baina, bueno, bestalde, balorazio eskorragoa egin genezake, ba, adierazten duelako ere, oraindik orain, gu ez garela burujabeak, oraindik ez ditugula, ba, berez izan beharko genituzken eskumen guztien jabe, eta oraindik ere, ba, Madrilen horiek borrokatu behar izaten direla, eta horien lorpena legeei eta ez lotuta egon beharran egoten direla momentuko indar korrelazioei, ez? Eta bueno, orain Euskal Herria Bilduk duen bueno, Madrilen duen presentziak edo duen indarrak albidetu du, ba bueno, adibidez hori gauzatu ahal izatea, baina muinean dagoen arazoa hori da. Gu oraindik ez gara herri burujabe bat, Madrili oraindik eskean edo Madrilekin nolabaiteko borroka batean erdietsi behar diren kontuak dira, eta guretzat, ba, bueno, osea, borroka fundamentala edo oinarrizko borroka bizka bat hori da. Ez, alegia gu herri burujabe bat izan behar garela, estatu bat izan behar garela, eta bueno, Euskal Herria Bilduren nahia eta bokazioa behintzate hori da, ez? Eta burujabetza aldarrikatzen zabiltzaten honetan, apirilaren 9-erako, Iruñan bertan, ez, Aberri eguna ospatzeko deia egin duzu, ez, burujabetza batetik, eta demokrazia bera aldarrikatzu ere, ez. Ze testu ingurutan heltzen zaigu aurtengoan, Aberri eguna? Banik esango nuke, nazioarteko egoera oso berezi batean, non demokraziaren eta autoritarismoaren arteko leia betean, eta leia hori are eta goraka doan testu inguru batean, ez? Eta guk testu inguru horretan kokatzen dugu ere bizka bat gure aldarrikapen nagusia izango den hori, ez? Eta da demokrazia eta soberania, ez? Demokrazia eta burujabetza. Ba, nazioarteko testu inguruak eta estatu espainolekoak ere urte luze hauetan bezala zerbait erdigunean jartzen baldin badute, ba hori delako, ez, burujabetzaren beharra. Bizi ditugu garai bereziak, erronka potoloak etorriko zaizkigune garaiak, eta horietan erabaki beharra dago, eta guk geuk erabakitzen ez baldin badugu, beste nonbait erabakiko dute gure ordez, eta uste dugu demostratua dagoela norbera dela fidagarriena norberari eragiten dizkieten gaien inguruan erabakitzeko, ez. Orduan bizka bat horiek izango dira testu inguru horretan bizka bat aldarrikapenak ere horiek izango dira, ez, demokrazia eta soberania Euskal Herriarentzat. Eta demokrazia esaterako lehen burujabetza aritu gara hainbat, baina demokrazia aldarriaren, ez, erdigunean jartzea zergaitik? Ba, bizka bat horregatik, hemen badagoelako auzi politiko bat urte luzez mendeetan, iazko Aberri egunean adibidez Amaiur, ez, oroitu genuen, ez, Amaiurreko 500. Urte urrenaren arira. Ba, badagoelako konpondu ez den auzi politiko bat, eta uste dugulako badaudela
2023 honetan, 21. mendean, gatazkak edo auzi politikoak konpontzeko bide batzuk, ez? Guk esaten dugu, Euskal Herriak noizbait bozkatuko du bere etorkizunaren inguruan. Ez? Orduan hori egiteko bi modu daude. Egiten da modu adostuan eta egiten dugu modu akordatuan eta, ez? Osea, nola baiteko joku garbiaren terminoetan edo egiten dugu ba orain dela, ez? Urte batzuk Katalunian egin zuten bezala, ez? Baina guk, bueno, demokrazia lehenetsi nahi dugu eta hori da bizka bat estatu espainolari eta frantsesari egiten diogun deia ere, ez? Egin dezagun modu adostuan eta ikusi dezagun herri honek zer dioen bere etorkizunaren inguruan. Izan ere mobilizazioa aurkeztu zenutean ere, ez? Esaten zenuten nola ez diren garai errasak, ez? Estaturik gabeko herri batentzat eta bueno, ez? Bide horretan ere kokatu genezake inbatean, ez? Estatusaren eztabaida bera horri heltzeko, ez? Alegina egin duzu orain gutxi ere, baina ez du harrera honik izan. Bai, baina bueno, ni lehenik eta behin guk ez dugu polemizatuko, ez? Batez ere AJ-ak honen inguruan izan zuen erantzunaren gainean. Eztabaida hau etorriko da legebiltzarrera eta hor ikusiko da bakoitzaren posizioak zeintzuk diren ere, baina bai gogoratu nahiko nuke Euskal Herria Bilduk eman duela urrats hori nolabait eragile batek gure eskuk hain zuzen egindako legebiltzarrari egindako interpelazio baten ostean, ez? Orain dela denbora bat gure eskuko ordezkariak egon ziren legebiltzarrean eta bertan egindako eskariak oso zehatzak izan ziren, ez? Eta beraiek esaten zuten beraien kabuz edo beraien ustez bazela garaia berriro ere 2017-18an bezala, ez? Estatusaren inguruko edo gaineko eztabaida berrartzeko. Bueno, hainbat konturengatik, ez? Eta Euskal Herria Bilduk egin duena da, nolabait interpelazio hori jaso, eta lehen urrats bat eman, edo emango dugu, bizka bat ikusteko aukerarik badagoen eztabaida hori zabaltzeko. Eta zentzu horretan egiten zaigu bizka bat ulertezina EAJ-ko kide batek izandako erantzuna ere. Eta egin alko zaio aurre horri, ez, alako erantzunei edo jarrera aldaketarik espero da? Bueno, ikusiko dugu. Esan bezala, burujabetzarena eta estatus politikoarena, maiganean dagoen, intentsitate gehiagoz edo gutxiagoz, baina beti maiganean dagoen gai bada, eta herri honetan beti ateratzen den eztabaida bada, ez? Orduan, ekin beharko zaio horri. Noiz, non, nola, guzti horretaz hitz egiteko prest gaude, baina uste dugu badela garaia horri heltzeko. Aurreko legealdian egin genuen ibilbide bat, nolabaiteko eten bat izan zuena, gure ustez ez da inondik inora ere alperrik egindako lan bat, bertan erdietsi zen akordioa gure ustez edukiari dagokionez behintzat oso landua da eta agertoki asko, eskenatoki asko ireki ditzazke eta gure borondatea da horri segida ematea. Eta, bueno, ez, baina nazio auziaz bere horretan ere, ez, hitz egin zuen aurreko batean Oteik Nueva Ekonomia Foroan, eta horretaz aparte Euskal Enpresa eredu bat proposatu zuen, edo horren proposamena ez, zehazteko azaretela ere iragarri zuen, lehenago aritu gara, ez, nola hirietan ez, industriaren apaltze bat ematen ari den horrekin lotuta ere badain batean ez zein da proposamen hori? Bueno, proposamena ez dute aurreratuko izan ere martxoaren 28an aurkeztuko dugulako Euskaldunan, ez? Eta xehetasunak bertan emango ditugu, baina bai aurreratuko nuke edo bizka bat nondik etorri daitekeen, ez? Eta badaude nire ustez momentu honetan bi irakurketa nagusi gailentzen direnak gaur eguneko, ez, industriaz eta enpresaz eta egoera sozioekonomikoaz aritzen ari garenean, ez? Eta bada bizka bat Confebaskak eta Sedarriak, ez, kolektiboak argitaratu zuena eta horrek nolabait esaten duena da
Bai, osea, egiten duen diagnostikoarekin gu ados egon gaitezke, ez inondik inora. Ba, bueno, horretara irtenbide bezala planteatzen dituzten neurrei dagokionez, baina beraiek esatera datozena da, nolabait gehiegizko sektore publiko bat dagoela, sektore publikoaren mehetze bat behar dela, politika fiskalean Madrilen edo Ayusorengan daukate eredua, eta da bizka bat orain arte dogma neoliberalek edo bizka bat marrastu duten hori, ez? Proposamen bat. Gero badago EAJ-arena izan daitekeen beste ikusmolde bat, eta da gehiago esaten zuena, ba bueno, merkatua bera bakarrik regulatzen dela, ez dagoela zertan hor eragin, da bere garaian Soltxak eta esaten zuten politika industrialik onena egiten ez dena da, ez? Nolabait bera bakarrik hori egingo delakoan, ez? Eta guk bi horien artean alderatuz planteatzen dugu beste hirugarren bat, ez, pixka bat filosofikoki, eta esatera datorrena sektore publikoa hemen izan behar dela nolabait ekintzailea, izan behar dela enprendedorea. Ez, esan hori da, sistema kapitalistak edo modelu kapitalistak sektore publikoa nahi duela soilik gauzak txarto doazenean horri pixka bat adabakiak edo partxeak jartzeko edo eta horri pixka bat flotadore bat botatzeko. Ez, guk uste dugu sektore publikoak bat duela beste jokabide bat izaterik. Eta izan behar da, esan bezala, emprendedore, izan behar da, ekintzailea, izan behar du helburuak argi, jakin nora joan nahi den, eta horren arabera eragin behar du sektore publikoak. Ez? Egon behar da, benetako apostu bat adibidez, inbertsioan eta ikerketan eta garapenean, horreire ikusten ari gara nola posizioak galtzen ari garen, ez bakarrik Europarekiko, sino, osea, estatu espainolean barruan ere, baina horretarako behar da plan bat, behar da lidergo oso bat, eta guk uste dugu azken urteetan, urte desentetan hori joan garela galtzen, eta horrek ezer ekarri du, ba, hasieran esan dudana, ez? Industriak gure barne produktu gordinean duen pisuaren gainbehera bat, ekarri du hainbat eta hainbat enpresaren deserrotze bat, ekarri du ere, hasieran esan dudan bezala, edo ekartzen ari da, inbertsio funtsen erabateko penetrazioa. Orduan, guzti horri aurre egiteko, guk uste dugu behar direla gauzak argi edukitzea, helburuak eta misioak argi edukitzea, eta sektore publikoak eta pribatuarekin batera ere, baina horretan bulkada berri bat pixka bat aktibatzeko, ez? Eta horrekin batera, ez, gaur eguneko egoera honetara ekarri gaituzten, ez, neurri neoliberalei nolabait ere aurre egingo dioten, ba bueno, ez, beste enpresa eredu batetara ere uste dugu joan behar dela, ez, baina bueno, hori esan bezala Euskal Herria Bilduk martxoaren 28an aurkeztuko duen plan horretan ja xetasun gehiago jasoko dugu. Oso ondo, xetasun horien esperoan, ez? Bueno, orain ja laster hauteskundak baditugu gainean, ez? Eman dizkiazu lehenxago, ez? Hor bide horretan, ez? Lantzen zabiltzaten proiektuaren hainbat gako, beraz tira bat sorte honen ibilbide honetan, ez? Barroko kanpainan honetan hemen utzi behar dugu elkarrizketa. Eskerrik asko Unai gaur gurean izatearren. Eskerrik asko zuei. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzen aldiro, 11.eus atarian daudela eskuragarri. Gero arte.